Urrian 21-ko hauteskundeen ostean, Araba Bizkaian eta Gipuzkoan lehendakari berri bat edukitzeko aukera asko dakauz. Nik uste lehendakari honek Euskararen legearen ibilbidearen balorazio bat egin behar dabela eta herri euskaldunari emon detzana eta emonez diran pausuak aztertu behar dabela eta horren arabera helburu garbizak eta berrizan markatu. Nire ustez helburua euskaraz bizitzi izan behar da eta pentsatzen dut Araba Bizkaia eta Gipuzkoan zentzu horretan aitzindari izan daitekeela. Badakigu euskaraz bizitzeko mundu guztiak euskaraz jakitsi, euskararen ezagutza ezinbesteko izango dela eta horri epe batzu markatu behar betzaz eta neurri senduak hartu behar ditu. Helduen euskalduntza alfabetazio horretarako estrategikoa izango da, etorri berriak eta euskaraz ez dakitenak euskarara erakarri behar ditugu eta euskaraz ikasteko baliabideak eman behar betzauz eta doakotasunaren bidean urratsak eman beharko ditugu lehendakari berrizak. Ustot hezkuntzak paper estrategikoa jokatzen dabela euskalaren bitxartez ikasle guztiak euskalduntzia bermatu behar dago eta horretarako ereduen aldaketa sakona beharko dugula eta familia bidezko transmisioa bermatu behar dela. Familia bidezko transmisioa bermatzeko administrazioak hartu alditxuala neurrizak eta hori bultzatu aldabela. Uste dut arnasguniak ezinbestekoak dirala, euskaraz bizi diran lurraren asko badauz Araba Bizkaian eta Gipuzkoan, badakigu hauetako batzuetan atzera pausoak ematen behar dutela eta hori aztertu, segaitxesak aztertu eta hori ez gertatzeko neurrizak hartu behar ditugu, baina beste alde batetik babestu behar ditugu eta indartu behar ditugu. Eta lurraren euskaldunetik kanpora dauzen arnasguniak bultzatu behar ditugula. Euskaraz biziko diran guneak bultzatu behar ditugu, izan lan mundua izan edo bestelako guneak izan, baina horretarako neurrizak eta baliabideak jarri behar ditu lehendakari berrizak. Uste guztia hizkuntza politika orokor baten baitan kokatu behar dabela, hizkuntza politika horrek lehen esan duten moduan helburu argizak eduki behar ditugala, baina epiak eta epe horietan helburuan betetzeko zen neurri hartuko dituan argi laga behar dau eta hau guztia aurrera eroateko inbertsioen behar dau eta beste alde batetik administrazioa berabe eredu izan behar dela ezin gain gaztu.